izan dute dia, danak gustukoak izan dute dia, edo bakarren baten goa atzetikan, oain zein hori. Eta ondoite dienean, eskertza ditugu bihardan bezala. Ez pentsa, ez da xamurra erabakitak hartzen. Ta aratze kasualidadia. Gau, 1000. alde hau atera daan momentu honetan, beste gauza batekin kointziditu du. Esandako zuzendaritza batzordeko erabaki horiek hartzen, lehendakari bat izatea, lehendakariak esan du azkeneko hitza. Bueno, 10 urte pasaditu isilik eta musutruk erabaki horiek hartzen, eta bihardan bezala eskertu den edo ez dakigu gaur txedaukago momentu ederra, hoi eskertzeko. Behar honda izula edo, jatorre garai. Zato zonean. Oain ergeztiaz ez esan doain dara txaloka, a ber, Zer bat da. Uzun bilbaki guztun eman dezu ez da, erabakik hartzia zaila da. Dirutan ez da ordaintzen, baina beste modu askotara ordaintzen da kargo hau eta ez dakiko hain zizango, ez igual ukitingo naiz, igual papera biratikoet, igual ez, eta 1000 ale erraiz esaten da, gogoratzen dut, lagoeneko aipatu ditu bai Isabelek, bai Kermanek baita ere, ez da, 85 garren hamarkado erdialde horretan bazegoen alako olatuak, baina herri komunikabideak asistianak sortzen, ez da, herri joan zian eta usurbilek ere behar zuen berea, ez da, azken finean konturatu ginelako, oso nabarmena zelako garai hortan euskeraz albiztiak irakurtzeko ohitura ikan eta bide ikan ere ez zegoela. Eta hain zuzen ere horretarako bildu ginen, ez da, euskeraz bertatik bertara eta usuriko etxe guztitara iritsiko zen aldizkari bat sortzeko ideia hasi izan sortzen, eta antxin genitun, esan bezala, ez dakit zenbat bilere genitun, zenbat antxeta, zenbat herritar mugitu zen, ez da? Hemen asko ikusten ditut, bertabak da zenbat bilera eta izenena erreix esan dezuzuko la, baina hain erreixa etzan izan momentuan, hoi bai, batek batzuz ere, bate bai ez dakik, asko ateazian, izen zerrenda bat iriki genitun tabernetan, danetan, izen pila bat sortu zen, eta azkenean honen aukeratu genuen, hauan ikusten den, hoikan ez da hola egine esan. Eta ordu, ni justu, kazetaritza ikasle banditzan, 82 urteko, hauak alde batetikan, erakutsi zianako ofizioa, zen gauza bada ikasten dena karreran, baina ofizioa hauan ikasi denun, hainoa, hortxe, jozu ez dakit emendik aldao, gari ez dakit, asko pasagia, mintzane, hortxe ez da, ofizioa ikasi deu, amagoia, danak ezin dia esan, eta gainean nola ez ikasi, ez dakizu nola zeinik gobernatzen ziuten, Kermantzan horietako bat baino, jotaren ikusten, jota, zea, burundarena, eta esan jozu ez dakit etorria baino jako bai. Esan jozu hau olein berdala, ikasi genuen eaki korrio zarreko, zea areto, zea gela hartan, primeran, eta ikasi dut herrigintzako proiektu bat zertzan. Herriarekin lotzen dena proiektu bat, hori oso importantea da, eta niretzako gaina bizitza arrastu duen zea bada, ardatzetako bat, eta beste da euskara, ez da, dagoeneko bazan, baina nik uste noagoan bildu zela ofizioa, afizioa eta maitasuna. Eta, behiratu dutela pixka bat, nik, kazetari benak egin ditun aurrena, eta gero denetatik pasaren pixka bat, publizitateak aipatu ditu baita ere, ez da, publizitateari esker ere, noagoa aurrera ateratzen dalako, eta kolaboratzaile asko zauzte hemen, eta noagoa zerbait balin da proiektu herritarra eta jende asko egiten duguna. Eta hori da nik uste, azpimarratu behar duguna eta balioan jarri behar duguna. Behar bada gaur egun, 1000 garren aleo eta gero, ez dago 86ko ordu ibili gineaneko, noski egoeraren ezberdina dalako, ez da? Baina gaur egun ere, zerbait behar balin bada, zerbait antolatu behar bada, beti daukagu hor, herritarra dauzkagu prest, parte hartzeko eta oso garrantzitsua da hori izan. Eta ilusioarekin lotzen den baita ere, noagoa, ilusioa alde batetik irudikatzen alde zuen momentu batian gaur egun usurbil bat eta anima bat.
noaua gabe. Jaro, batzuk jaio zehazte hemen noaua ezagutuz. Eta normalidade bat, hori nahiko nuke aldarrikatu baita ere, ez da? Bada gauza bat, egiten dana, baina ez dala, no esango nuke, lan asko dago latzetik, eta ez dagoela ez der irabazia, ez da? Egunero egin behar dugula lana, proiektu hau, eta ze aulak ere bagara, eta momentu batean erabaki ekonomiko batek hankazgora jartzen gaitu, eta ziur nago momentu horretan herriak erantzuko zuela, hori ere badakit, baina hori ere kontuan hartu behar dugu, ez da emantzat eman behar den zerbait, baizik eta egunero, astero, egiten den zerbait, eta balion jarri behar dana, ez da? Ilusioa sortzetik baita ere, kultur elkarte bezala ere, bere bidea egin dulako. Ez da, dagoeneko, ez dakit badakizuen, baina ez bali badakizuen, inauteriak, noauak antolatzen ditugu, baita ere San Tomas azoka ere noauak antolatzen du, eta ziur daua dakit kulturaldia, ez da? Kulturaldia azaroan egin da urte askotan, eta orain, buelta eman diogu, eta motxailera pasa duguna, baita ere. Ilusioa ematen dit baita ere, noauak heldu diolako jauzi digitalari, salto digitalari ondo heldu diolako. Hau da, beti izaten zen, egon behar da, teknologia berriak eta dana, eta gaur egun ziur nago hemen, dano, albistea nun mandan, ez da, noauak begiratzen dugu. Zerbait usurbilekin lotura balima dauka, eta gilarekin. Begiratzen dugu, noauak. Eta hori da, kriston altxorra, kalitatezko, euskarazko informazioa 0 kilometro. Hori da, noaua. Eta ilusioa baita ere, lortu dulako bertan goxo bakarrik ez gelditzia. Jako gara, zutaz ditzeiten, beti ditzeiten zutaz. Eta, ondo ez beti. Eta bertan goxo ez gira gelditu, eta ikasi dugu baita ere, eta nik ustean dut beti elkarlanean, hau nahi dut azpimarratu. Noaua ez da bakarrikan hor zea bat, satelite bat ez. Usurbiko ekosisteman edo planeta sistemanekin bat egiten duena da, eta hainbat eta hainbat proiektu jarri ditu eta jakindu adibidez, aizialdiak euskerarekin ere hor halako binomio importante bat egiten, ez da, adibidez, uda jolaz, hemen egon zehazte, guraso batzuk, mesedea egiten digutena, uda jolaz eukitzen baita ere, zenbat gazte baita ere parte hartzen duten monitore bezala, eta gaztetxoek euskeraz uztaila pasatzen duten goiz partea baita ere, euskeraz eta usurbilen gozatzen horregaz. Horrekin lotuta baita ere, herritar bat ere etorri zan, duela ez dakiz zenbat ikasturte justu, baina baita ere aizialdia eta euskera hartzala beste modu batera ikusi behartzala, eta hortxe sortu zan zirimara baita ere, udalaren laguntza bakin baita ere, herritar talde hori, eta noaua ere hortxe, eta momentu honetan ez da naiz kapaz ere esateko zenbat begirale, eta ordu asko eta gaztetxo asko baita ere dabiltza, beste mota bateko aizialdi bat urtean zeharrekoa ere euskaraz egiten. Eta hori gutxinez, eta gizu usurbilen beti zerbait, baina ez dakit nola esan dezutu, hola, xirikatzaileak ez dakit, baina danin berdeu diferente. Danin berdeu diferente, eta turismoa ere diferente berdeu. Eta turismoa ere, beste ere batera egin daitekeela zehatzeko, jomaiak ere hor lagundu duela, udala ere bat, eta noaua ere, proiektu horretara ere gehitu da, pixka bat bere aletxoa jarri. Orduan, nik usten dut, posible izan dela, esan dugun bezala, elkarte, herritar, udala, hor egon dalako auzolan eta elkarlan handi bat. Orduan, bai bereziki eskartu nahi dio dela, nahiz eta aipatu dut, udalari hasieratik noaua proiektu estrategiko bezala ikusi zuelako, eta zorionez bere babes guztia daukagulako. Eta hori herri guztietan ezin dut esan. Baina usurbilen badaukagu esatia, eta hortako bintzat badaukagu kontuan hartu behar da zerbait da. Baita ere eskertu nahi dizuen, noaua posible egiten dizuen erabatera edo bestera, esan dugun bezala, kolaboratzaile, informazio ematen dizuenak, publizitatea jartzen dizuenak, irakurtzen dizuenak, ze azken finean ez bada irakurtzen edo ez bada ikusten edo, elditzateke luke zertarako balioko. Eta azkenikan nahiko nioke eskertu nire azkaren 10 urte hauen, lehendakaritzan pasa ditut, eta egia esan oso bide politia izan da, baita ere, asko ikasi batzutan diru kontuak indola buruan nilezbetakoa naiz, eta batzutan nola jarri naiz, baina ikasi baita ere, kudeaketak erabakik hartzen baita ere, guztion guztorako ez sekula, usurbilen sekula ez. Baina
ondoen egiten saiatu gara, eta bereziki eskertu nahi ditut, danak, jakin da, ja danak hor zaudetela, baina bereziki lantaldea eta zuzendaritza taldea. Orduan, eskerrik asko benetan Ima, ez da gitela hori nintzen beste, Ima, txalo bat eskatuko, Ima, Ari, Arai, eta Peio, horrek erakut, horrekaz, bueno, nire, hotxean ez daude, zerintzian gabe, no aurra, ez da ezer. Eta aldaketa garaia, nire garen egitzi gara, eta esan dut, no, ondo moldatu dela, aldaketa desberdinetara, egokitzen, eta orain ere beste aldaketa badato. Eta, bueno, nik uste dut, Lemazai berri eta gazteago bat oso etorriko dela noauan. Belaunaldi berriak behar bada proiektuak bestera batera erakartzen, oraindik asmatu gabeko ideiak, behar bada ideia zoragarriak ekartzen, eta batez ere, 96ko ilusio hori berriro ere mantendu eta aurrera jarraitzen. Eta bukatu nahi dut esaten, beste bila, baietz, eskerrik asko.